Lotxe eta lotxen egunerokoa. Lagunok, denboraren makila amaitzear nago, baina presio oso handia dut. Ez dakit honek funtzionatuko duen. Kaixo, Pots, nola doa zure denboraren makina? No, hemen ari gara, poliki, badakizue, denboran bidaiatzeak lan handia dakar. Bai, aste honetarako izango zenuela esan zenuelako diot? Ez duzu nahiko zure jarraitzaile huts egitea, ezta? Ez esan ezer Potxi, baina mendeku txiki bat prestatu diogu gezurra esateagatik. Ea horrela ikasten duen. Pots, hemendik atera behar gara. Ni ezin naiz horrela bizi. Ai ama, lotx, hau ez da bil, ezakitzerren! Ez duzu ezin etxiko gaur gertatu den guztia. Ez galdu atalberria makusin. Potx eta lotx, ikusi, nakusin.